Orain erakutsiko dizuet zelan egiten den irudi kaptura bat. Windows 10 sistema hartuta bi aukera ditugu. Bat, hemen idazten badugu rekortez, agertzen zaigu tresna hau eta nuevo emanda, bai, zuzenean edozein eremua markatzen dugu, bai, mugimendu honekin, ezkerretik eskuinera diagonal bat egiten dugun moduan, eta hartzen dugu nahi dugun zatitxo. Horrela hartzen dut zati hori, eta gero aukera izango dut gordetzeko. Beste aukera bat da, orain ez dut gordeko, beste aukera bat da, eta oso simplea da, Windows tekla hartuta, utzita pulsatuta, eta imprimir pantalla ematea. Vale? Modu honetan, zuzenean egin du Windows eta imprimir pantalla kaptura bat, baina kasu honetan kapturatzen du pantalla osoa. Oso modu arina da, baina ezin dugu atal bat hartu. Vale? Zuek ikusteko non gordentzen den, joan behar zarete zuen karpetetara, eta hemen imágenes, captura de pantalla, hemen capturas de pantalla, eta hemen aurkituko duzue kaptura. Bai? Eta beste aukera bat, ni gomendatzen dizuet Nimbus Chrome gehigarria. Vale? Nimbus Chrome jartzen baduzue, baduzue aukera tresna honekin gehitu alduzue Chrome nabigatzailera, ni badaukat gehituta, eta hemendik aukera duzue, bai, kaptura bat egiteko, zonalde batekoa, edo pantalla osoa, edo horri alde osoa, eta ere bideoak egiteko. Oso interesgarria da tresna hau, orduan nahi duzuen moduan egin aldituzue kapturak. Venga, lestare arte.